Ondoan daukat Juan Manuel Etxebarria. Urtarriletik aurrera Manu. Esan dozti lagunentzat Manu zarala. Bai, Etxean eta Seberion Juan Manuel. Behandik kanpora Manu, da oin Manu bez geratu naze. Zein bihot orduen? Gure duzuna. Karakolak eta olentzero, galderie, zeu gaitxik, noski? Bai, bueno, karakola jatea, ja sartuko gara zuzenean Gabon ohiturakaz. Horretarako joan behar dugu apurtxu bat aurreko mundura, eleizeak aspalditik aukiten ditu urtean zehar, Karizuman eta Gabon aurrean, abendu azaten dana, advientu erderaz, penitentzia edo abstinentzia esaten dana vigilia egunak, ezta? Eta orduan Gabon eguna vigilia eguna zen, gaur ja hori ahaztu egin dugu, orduan vigilia eguna danez, janariak ezin ziren okelaz edo haragiz egin. Eta hortik dator, hasierako platera esaten dana, esaten zen orioazea edo koliflora, ezta? Azalorea. Hori be, egin bazan orioaz, ez koipe edo okelagaz. Hor kanta batako, aite joniko, semeperiko, zerdekoak afaiteko, orioaza gozo-gozoa, opilberoa jateko. Eta horren ostean jatezian karakolak. Segitik, ez dalako ez okela, ez arrain. Hori da zentzua, karakola jatearena, eta gero urrengo platu izango zen, arraine. Daukanak freskoa, bezigue edo onalakoa, zuek kostaldean, guk barruan makailoa edo onalakoa, ezta? Edo isekoan bat edo kieskero Bilbon, jaten gendun bezigua, berak ekarrita edo, hori da helburua, vigilia zelako abstinentzia esaten dana, eta, gaur hori ahaztu dugu, eta gero horra ziziren trampatxoak egiten behen, karakolari, bakotxari sartu penalizatitxu bat, eta maira atera, eta asko zokozoago. Asko zobeto. Bai. Arekaz, lodi eta onak kanera, eta gero jateko moduen. Azararekin hasi gara, eta joku hau egiten, abenduarekin batera, Juan Manuelek asko daki, hizkuntzaz, etnolinguista izan da, eta bilketa lanez, eta bar esan dute, oparita guzti nuenela gaur be, eskerrik asko, zatozen bakotxien oparita guzti nuen, eta bilketa horiek egiten, abendura iritsita, noski Gabonei buruz hitz egingo dugu, da Gabonen atarian gaude, baina berbekin jolastuko dugu, ezta? Izendapena, esan dirazu, kristau aroko izendapena abendua hori, bestelako izen batzuk ere baditu, baina kontatu nahi dizut, hau guztia zeren inguruan sortzen den, solstizioak dauz, bai udien, San Juanan bueltan, eta bai Gabonatan? Bai, solstizio ebi, oin daukaguna da, Julio Cesarrak egindako kalendarioko, Juliano esaten dana, Kristorako 46. urtean, aurretik paegoan beste kalendario bat, da gero ipatuko dugu hori 25 ipatzeko. Orduan, 21 batera ekarri ziren solstizioak, 22 batzutan, eta orduan, hori da eguzkiaren posizioa eta hortik dator hori. Eta hori argiarekin dauko zerikusi horrek, argia oin daukagu egunik laburrena, da gau luzeena, eta ja hasiko da eguna luzatzen, San Juanetara. San Juanetan izango da, egunik luzeena eta gau laburrena. Da bietan zuagaz ospatzen da hori. Da zua da argiaren simboloa. Da San Juanetakoa, hori aipatu duen behin batean, hori gorde dugu, San Juanadak horrek usten dira. Gabonetakoa galdu egin dugu segetik, unzutondorik ez daukagulako, behezurik, behezuan Gabonen borra edo Gabon zubila erre egiten zen, Gabon gauean biztu, eta hori egiten zen, hor, Gabon jaia pasau arte, da horren hautzak eta edo iduriak gero zabatzen ziren soloetan edo etxe inguruan edo pizti txarrak eta kentzeko. Hori da bat simbologia. Gaur mikroondasak eta aparatu modernoa daukaguz, ezin dugu enborra Gabon zubila ekarri etzera. Hori da kontua. Bietan zuarekin egiten zen ospakizun hori. Eta gainera, kultura ezberdinetan oso data garrantzitsuak dira, solstizioak aspalditik gainera. Aurrekoen maiei buruzko dokumentala ikusten, eta ze garrantzitsuak ziren solstizioak, ez da, askotan eta sasoi guztietan. Lehen esan dugu, Juliano dala gau kalendario, ez da, Gregorioak ingo dau, Gregorio 13. ingo dau, 16. mendean, zertu, ez da, egokitu, zera. Baina aurretik egoan beste kalendario bat, eta orduan, 25, abenduan 25, gaurko egunez, 17an azte ziren jai Saturnalak, Saturnalia, Erroman. 5 egun, jor gautzean eta naturaren inguruan ereitza guztiek egin da gero. Eta, orduan, urrengo eguna zan, latinez esaldia da, dies natalis solis invicti, latinean. Erdera etzuliko dut,
Dia de Nacimiento del Sol Invicto. Da hori izan 25. Eta orduan, karo, ikusirik, Saturnaliako jai guztiak eta potxo bat desmadre apur bat erroman, aite santuak Sisto Liberiok, laugarren mendean, 355 edo, jartzen da egun hori natibete eguna. Bea gero, Julio Cesarak ekarreko dauz solstizioak 21. Aurrutipe eguan ja argiaren hori, simbolo hori, ekian eguna hasten dela zera. Honetarako Juliok ekartzen dau Cesarrek zera Alejandriako Sosígenes astronomo famatua. Daren laguntza egiten dago, Bueno, esan dugu, eta bendua solstizioa gaitik, eta urteko gaurik luzen eta egunik laburrena izateagatik famatu bai, Gabonak eta Gabonen inguruan sortzen den guztia, afariari buruz berehala hitz egingo dugulako karakoletatik hasita, baina eta berehala joango gara Gabon afarira, baina Gabon kantak esate baterako. Marijesak zertzuk dien galdetu behar dizut? Bai, Marijesiak baitu atzo hasi ziren, Gernikan onino biziritagoz. Gaur hartu dut bideo bat eta galdetu dut bertako batega segunaz eta gaur goxean hasi dira goxeko 6etan, aurreko urteetan goxeko 4etan. 9 urren esaten da. Gabon aurti 9 egun, gaur kantatzen dira Jesusen jaiotza eta inguruko kopla guztiak kantatzen dira zera, kalerik kale, Gernikan hain balekutan, batuta dago zain bat ederzino, baina Gernikakoa bizi-bizi ditako nino. Gaur bertan, esan doztie joan direla goxian, 6etan. Eta, zera, eta ohitura polita da, eta, hombre, ni badakit hor joan diren baino geho behar bada ez dira izango sinesmendunak, baina eta guztibe ohitura bata eta ohitura jarraituz kantzatzen dira. Eta gainera galdetu zen idan, Gernikeko oso ezagunek Bermionetan eta inot, ez dakipa, eta gero kant ikusi zelan ez ba? Belengo portalian, lastotxu biren gainean, jaio da Jesus ume, abere artian, agur Maria, Jesus Maria. Maria Jesus, bai. Agur Bermio Maria. kantatzen ziren, bai. Hori da. Hori labairuk daukoz batuta liburu poli batean variante guztiak. Markina, Gernika, Leketxio, Severio, eta hain behalekutakoak, handagoz eta oso politatira, ez dira bardinak, karo, historian zer batzuk aldatu behiten dira, eta hori oso ohitura polita da, hori, batzuk 9 urrune, Gernikan egiten da moduen, beste batzuk 3 urrena egiten da, eta beste batzuk entzun dut egun bakarrean egiten direla. Behintzat honino biziritako ohitura hori. Gabon kantak esango dugu, Gabon afaria hitz egin behar dugu, opariak etolentzero, gai asko ditugu. Gabon afariari buruz, apurtxuet berbetan egon gara vigilioiak ziela eta okelarik ez. Ogikuskurrena? Bai, hori... Leku batzutan ondin gordetzen dena aurreko urteku esan? Nik neuk esotu dut hori etxean, guk labazu egiten genduen zapatuetan aste guztireko. Horreko ogi nagusiek eta hartoak, ez da, eta opilek eta pamitxak, egiten genduen laban. Eta gero, Gabon gaubean, hor ikusten da irudietan, etzeko nagusiak, gure kasuan, aititek, lehenango eta gero gure aitek, egiten nuena da, ogi nagusiari gurutzia egin kutsilloagaz, lehenango ogi kuskurra ebagi, aiteren egin, mozu emon eta mantelpean gorde. Da zertarako hori, esaten da ogi hori ez dala urdintzen, zikitu bai, da hori dala txakur amorrotuaren kontrako erremedioa. Eta itxasaldean, batu dut, itxasua oso azarre dagoenean, botatzen dela baretzeko. Osak edoko, erremedio hori zerak. Ogize bota aurretik uramumak mozu emoten zonien zer ikusi zedako negaz edo ez? Seguru baietz, seguru. Ogie sagrau izan da gure, lehen ogie zelire jozen zanean beti egiten zanen mozu emon da zera, eta hori. Hau da, berezia da, ogi ikuskur hori, eta gero etxean gorreten ziren, holango ogi ikuskurra urteetakoak. Bai. Urteetakoak. Ni badaukat anekdota polit bat gure etxean, nire osabak, aman partekoak zarragoa ziren, nahiten partekoak baino, eta gudari ez ziren, da gerran, zubertago. Da gerra ostean etorri zirenean etzea utzik eta hotzik aurkitu. Joan ziren goitegire kamarera eta saku baten zeo zer da astentat begira eta urteetako, Gabonetako ogi ikuskurrak. Hartu, arrielez gogortute, iturrira eroan, beratu eta jan egin ebera eta gozea kendu. Beraz, balio dau horretarako, Euskal Museoan dagoen kuadro bat ekarri dugu, ikusten gabiltz, Gutierrez de la Torre sendiaren Gabon afaria, apurtzu bete tradizio hori banatuta. Pintoreari eskatu omen zioten, gerra zibilien eta familia bananduta, eta Venezuelara terbestien eta egonda,
pintura hau egiteko, apurtxo bet, zelan batzen zen familia guztia esan dugu, jaki hoien inguruen eta bai, ez da? Bai. Eta gero, klaro, hori baino lehenago, afari baino lehenago, beste gauza batzuk badagoz gure batez be hemen, ez da, gabonotzarearen kontua. Gabonotzarea hori ez da gurea bakarrik, ja Erroma zaharrean, jai Saturnaletan egiten ziren olako opariak, nagusiek bere morroi edo esklaboari opariak emon da hori, gero enpresetara pasau da, hemen gure etxeetan, gabonotzarea egon da ohituria orintzu arte, nik nire aman biziz beti irondot gabonotzarea etxera. Notzarea, da, zer esan gabonotzarea? Pentsau gure etxeetan, gure aman da, eititen da, bere nolditan, bedatzea marsemala batzuk eskontza bikoak, alarguneak eskonduta, etzeka da kontuta ziren, ez da? Da nok emon jaten danari gabon jaietan. Dorduen, eskonduta gote zirenak, ekartzen hemen otzarea etzera, amari laguntako eta danari jaten emoteko. Eta bat hori da, otzararen gure beste berzino bat hemenkoa. Zederra, erromatarrak esklabu horiten presak guri emoti baino asko ederra hori. Asko politagoa, bai. Karo, lehen ez egon ez autobusik, ez trenik, ez ezer, etxean gaitzen zenan loiten, bai. Orduan, jaten emoten ioan kanango bota baina luzeako, 3 egun etxean egote ziren, eta gero loiteko kontuak ziren, batzuk gaubean, jokoan kartetan oloketan, besteak oiti jagi arte, da gero turnau, daien hogera beste batzuk, holan, ibili behar, oseak, Jarraiteko dugu, Olentzero hori buruz galdetu behar dizut, gainera izenape aldaera asko dituen kontua dalako. Olentzero, zenbat adiera dituen berbiek bai? Olentzero baino lehenago, iratin aita da nire informantetariko bat. Bai, inguruko endoipuindu zaundetan, zaurre badakizue hartzain familia dira, nik esotu du familia guztia bere aita, aitita danak, eta bere aita pabi astandoa informantea da, eta hor dago nire liburuan, da ja bide batez, postunaz bera aurrik usteagaz. Zeondo. Zean aurriko iturtxakoak. Bortxe, Olentzero, Olentzaro, Orentzaro, Onentzaro... Izen asko ditu, variante asko, hori normala izaten da euskeran olako gozak gertatzea, eta hor alde bi dagoz argitzekoak. Alde batetik dago aroa. Aroa da garaia. Garaia esan nahi dago, Eta aurretik dago edo on batzuen ustez, izazti historialagileak edo azkuek horren aldekoa dira, Karo Barajo eta honik dira olegi frantzesez, antifonak otik azten ziralako, eta zatuzte egitinoa esate baterako olez hitzetik eta datorren, ez da? Hor dago aurrean du da. Bigarrena aro da. Karo, orduen aro kaskenean ero egiten dau, Olentzaro, Olentzero, hori da bokalen asimilazioagetik. Berez, aroa da, epoka da. Eta izen hori ez da persona izena, da garai baten izena. Da garai bat adierazten dau. Gertatzen da, Jose Miguelen mitora bagoaz, hori bere obraz kompletazko lehenengo tomoa, da Diccionario Ilustrado de Mitología Vasca, da hor azkenengo orrialde bitan dator epilogoa, da jartzen dau Kismi o el ocaso de los dioses. Hor kontatzen dau, Aralarren zelan agertu ziren jentilen inguruan argi berezi bat, ekialdetik, eta ikusirik, hauren azken atorri dela, batanak joaten dira, arrastaraneko amildegira, bat geratzen da kanpoan, datotzen da herrira, barrigona hori emoten, ez da? Hori dina barandiarenek, eta, hori ezagutzen da Olentzero izenez. Gaur, karo, Olentzerok aldaketa asko izan ditu, eta ez nazartuko ni horretan, behintzat jakin iturria non dagoen, Jose Miguelen bilketan, ez da? Ikaskina zan, opariak noiztik ekartzen ditu, orain Marido Mingi ere berarekin dabil? Ikaskina zaten danean, nire pena emoten da uste, ikaskina nire aita basan da, itita ez diran Olentzeroak. Orduen, ekintza batan ikatza egitea, ez da? Hori, da haitik nik uste dut, gauza, ez dakit, kurrikulun gehiago merezi deuela Olentzerok. Benetan. Gero gustatu zait, momentu baten esaten diazu, abestiaren letran aldaketa egonda? Bai, paino gehiago. Da bat egonda, Gabiatik Olentzero buru handia, entendimentuz, gabia da, gabea, sin entendimiento, Karo, segitik, bostarroako sagi edan duelako, karo, horregetik da. Jentea pentsa hori... Buru bakotik burabunera bihurtu dugu. Jentea pentsa hori, etorri danez, Jesusen barri imoten, aro barrira, entendimentuz jantzia izan da, eta hori jarri dotzia zela. Da gero beste letra batzuk badago zor, entzun dut, zera, aditu duanian, Jesus jaio dela, esan berrean, negu aldu dela. Bale, negua badakigu, Olentzero hori nondi datorren, ez da? Animalia badaki hori, nondi datorren, ze berantzan bajatzen dira neguan, Horregitik, aldaketak egon dira, nik uste dut,
aldaketa, historia aurrera doa, baina behintzat jakin behar dugula aurrekoa zer izan dan, eta iturritara joten jakin behar dugu, nire ustez, ez dakik guk behar universidadean, joten gara estatus kuestionizera beti, eta nik hori ingo nuke aputxu bet, gaurkoa ondo da, eta opariena oso berandokoa da. Ni txikitan ez dut olentzerorik hartu, beti erregeak, esan egon. Hori 70 gorera etorri da ikastolen mugimenduan eta arrezkero, bai. Eta gero, beste personajea dago, beskara sartuko horretan. Hori nahiko modernoa da, Mari Domingi, lehengunean ibilina zorren abestiaren atzetik, eta Aita Pascual Barturen, Deustuko San Francisco musiko famatua, esan ostan, hau dela, Siziliana tipoko abesti mota bat, Sizilian hasi zena, eta gero Mediterraneo zabaldu, 17. mendean, da gero torri zen, handik Asturiasera, Gipuzkoa, Bizkaia, eta da horren tipoko abestia, hori eta triketin trakatan hiru horrek, eta hori. Horra Mari Domingin begira horri? Karo, hori, metrika hori ez da euskal metrika. Karo, hori da Sizilianaren tipoko eragina daukana. Hori, musikonek esan da dakit, ni neupe ibilinaz konsulta egiten, zen neupe ez dakitana. Zurekin nahi duela Belen etorri atere beharko dugu, gonaztar hori, ireitxik gara arratsaldeko 5:00, egongo ginen hemen, egun ematen 4:00 ingu. Hoxe. 4:00 ingu, eta hemen txegongo gara kontu kontari, ederra, esan dakue, olentzero batetik, bestera iritsi gara, Juan Manuel Etxebarria, ederra da, hau zahara zatozen bakotxien, urte barriarekin gehiago. Gehiago, eta gauza barriek kontako.